dizue. Zergaitik borobilean? Borobilean lantzen dugulako bizikidetza. Borobilean konpontzen ditugu egunerokotasunean suertatzen zaizkigun arazo txikiak. Eta handiek ere alagin behar lukete. Arazo handiak borobil handixeak. Eta nork agintzen du etxean? Etxean, lagunartean, kalean, eskolan, hori guztiak ikusiko dute gure laguntxoek. Borobilean erabakiko dugu. Hori da, denon artean elkarri begietara begira. Bai, Gauzatxo bat kontatu behar dizuegu. Gaur, Fibritxe eta Bilo bakarrik gaude. hori da, gure bibote favoritoa ez da etorri. Horrotzu gabe egingo dugu saioa. Bai, izan du arazoi txiki bat begi batean. Bai, min hartuta dago. Bai, operatu dute. Bai, eta hemen Josefinarekin geratu da gazatia. Bai, medikuak ezak dio lasai egoteko etxean. Hala, izan da. Bai, zer egin botatuko diegu gure lagunai bigi? Egun kultura astearen bat etorri gara. Bai, Eta dute mordoska bat gara magu arretxopeara etortzen, ez da? pero etortzen gara. Bai, data horretan, beti. Eta jasotzen duguna da, Iruñarren eta Arratxopearen maitasun handia. Muxua, bezarkada, maitasuna. Bai. Ze handi pasatzen dugun, Eaki, ikusi nahi duzue gure saiotxo zatitxo bat? Zatazte. Guazen! Eta ez talden, Marimo, nok izango ditugu ondorengo saioa. Ezako dizune? Ea, Amona Jose Feinaren buruzka? Jartzen du. Hemen, Pirritx! ea ba, Ondo ikusten duzu, Pirritx? ea ba, Ikasten ari nez. ea ba. Adibidez, ostiralean egongo gara hemen. Egongo gara, bai lehioan izango gara. Gero burgin. Larun batean burgi. Burgin. Bai, eta datorren amalauan Donostian Antiguor, 15ean Aretxabaletan, 16ean Gorlizen, Eta uartera, joango gara? 20ean, bai, oso handik. Arrasate, la cuadra, eta bai. Eta jakin nahi bat duzue, katxiporrota.euse jartzen du zerrenda. Ongi pasa, izugarri maitezetu zego, hau ba, xala!